Transport Fever, orain hasiko gara, dena ondo ikusten dena eta entzuten danean. Bueno, orain bitartean dut bat. Hau segurazki nire lagun esango dut berri izena aterako zait ai ama begiratuko dut berri izena porque ez dut nire hasieretariko jarraitzele on bat hasieratik eta zait ateratzen berri izena jode zait ateratzen berri izena orain kauen txotx hilko nau Era maitasun askoz daukat bihotxan mutiko non sauz lagun segundu bat atopatzen zaitudan non sauz lagun no saus ez da posible ez egoten nire jarratzaileen artean estenan ni gogoratzen dudanez non saus lagun non saus ez zaitut topatzen Ser raro. Twitter erabiltzari utzi diozu edo zer? Jode. Zaitu topatzen lagun. Ega hostia, larritzen nau. Larritzen nau ez topatzea, Saus? Ahí va la hostia. Ahí va tal. Zaitu da topatzen orain. Ahí va. Genera aparkatu, ya. Txuetan, bai baldoan naizela. Espaldiko txioak bai direlako. Eman segundu batela, uno. No saus lagun. A ver, Berago. Egon alda inoiz baino berago txioetan. Igual ni jarraitzen ditudan jendearen artean erla ezago izango da segurazki. Non saus lagun. Non saus. Ni gogoratzen zaitu bala. Ai ama. Apapam. Zaitut jarraitzen bez?
Arraro egiten zait. Joder, va a ser raro. No sabuz. Denbora asko beltzen ari nahi zen, baina, bueno, bestela bat daukat topatzeko bestela. Bargatu, liatzen nahi nahiz tontamentien bat batean, txorra batengatik, eta ja eske kuriositatea daukat. Ez dut kobratzen bere izena ondo, eta ja dena da kuriositate hutsa. Ez dakit azaltzen nahi zen. Nio goratzen dut, Dashboard Gianteko joko asko gustatzen zitzaiola. Eta ez dakit... Ah, mierda. Ah, primeran, kendu dut bat listatik. GG, well played. Oso ondo... Logoute. Rufo Daniel egia da. Rufo Daniel lagun maite hori. Zuri zurazki joko gustatuko zaizula, jode. Itxaian ateratzen bere izena, la hostia. Bueno, orain bai, Transport Giant. Transport Giant, me cago en tal. Transport Fever. Bueno. Zertaz da joka, bueno, Transport Giant ezagutzen duzuena, bakizu zertaz joango den. Gauza oso antzeko da, pizkat komplikatagoa, izango nuke neu. Pizkat nahiko komplikatuagoa. Transport Giant gustoko baduzue, Transport Fever gustoko izango duzue. Sortzaileek Transport Fever sortu dute Transport Gianten omenean. Vale. Ordun. Bueno, zertaz doa. Komertxo, transporte enpresa bat sortzeari buruz, ez? Kasu honetan ikasi nahi ingurune honetan daukadalako hemen Ñoñosti, Logroño eta hemen Victoria, vale? Orduan Euskal Herriko herriak lehenik eta batu behar ditugu eta gora eraman. Nola hasiko gara? Ba... Ziurazki, ez dakit oso ondo, baina ziurazki urruntasun distantzia mobidagatik hasiko naiz San Sebastian eta Logroño batzen, vale? Trenaren bidez, jakin dezazuen, nik trenak oso gustoko ditu, busak eta trenbideak eta busak eta itxasontxak baino gehiago. Neu, trena gustoko daukat, orduan. Ikusten duzuenez, agertzen zeu pizkat zonalde bat nun den bereziki efektibitatea, bale? Esan dezakegu. Orduan, nik printzipio esan deno gustoko daukat, tamainagatik, baina, ziurazki, eraikin guzti hauek, kasunetan hemen bi hauek, nik ebendik egingo nuke. Ia herri guztia hartzen duelako. Vale, adibidez. Eta bestea, bestaldera goaz, hemen, Ñoñostira goaz, eta Ñoñostin, beste tren geltoki bat, ingo diagu, pentsatzen segundo bat, Oberen izango litzateke distantzien gatik hemendik. Gainera nahiko Bale, gainera Ñoñostia gehien hartzen du. Eta nire behar gara trenbidea eraikitzen. Osa, hemendik joango gara, adibidez, eta kontuz, bale? Ikusten duzuenez, jarriko dut hau, errazago ikusteko, bale? Hau dira kota lerroak, koteketako lerroak, bale? Ingeniariak eta bar, ziurazki oso ondo ezagutuko duzu, Hau ikusten dugu, 10 metro, hemendik ona, 10 metro daude. Baina aldiz, hemendik ona, 50 metro daude. Eta hemendik ona 100 metro daude, bale? Osea, adibidez,
Berrogeita hamar, hirurogei, hirurogeita hamar. Laurogei, laurogeita hamar, 100. Eta hemen 110 metrotara gaude. Bueno, ikusten duzuenez, bale, adibidez, trama hau egitea, nahiko laua danez, bakarrik 10.000 kostatzen zaigu egitea, bale? Aldiz, azten tanean, ikusten duzuenez, desmontea egiten, bale, argin igotzen da presio, adibidez hemen, zubi bat eraiki behar dugu eta kristoneko presio dauka, edota esageratuago egiten badut, bale? Orduan, gainera abiadura, murrizten doa. Orduan, hau saiesteko, pizendaka joango gara eraikitzen, presioalik eta gehien murriztu ahal izateko. Lehenik eta hemen joango gara, eta nahiko ondo dabil koska, bale, hola, takata. Ongi, on behar gara, onarte, bale, hemen ikusten zuen ez guzti hau, nahiko laua da, zonalde nahiko laua, egia esan da. Baina arte heltzeko, behitu, hemen eunda berrotamen hori eta mar, larogei bat metrotara da, orduan, horraino igo behar gara. Bale, orduan, azte joango gara, aldik eta diru gehien aurrezteko, eta gero baita egin dezakegu, hemen, altuera, aldatu, ikusten duzuen izan bediez. Hemen, 200 dira, baina hemen, 73. Ez eta hemen kriston desmonte egiten dugun. Vale, hortxe, adibidez, merkeena. Hemendik niveleko pasu bat egingo dugu. Pixkatibo. Pendiente demasiado grande. A ver, ya estén gara movidekin. Epa. Pendiente demasiado grande. Ba, ya txartu azten naiz, porque arrazoi batengatik, hau, kendu behar dut, zatitxo hau. Orduan, hemen sartu behar gara lan pizkatxo bat, igual, lauago, eta zuzenean egin, vale? Pendientearen movida aurrezteko. Eta orain, pizkat abiadura onditu ahal izatea, eta jarraituko dugu gora joaten. Hortxe, astiro, gora, pizkatxo bat ematen, porque lehen toki hemen dabil, hau laizter, helduko gara zona labonetara. Baina hemen moida deko adibidez ikusten duzuen hor bat-batean kriston jitsira dekogula, metrotako jitsira bat dekogula. Hortxe, primero. Vale, eta orain zer falta zaigu? Bueno, orain falta zaiguna da, ja dena kompleto izateko, trena goldetzeko tokia. Hori hori egingo dugu hemen, egingo dugu linea hemendik ara, bale? Edo joñostitik bestaldera, eta egingo duguna da hemen adibidez, zenbide bat holan atera, pizkat onago, aterako dut, eta saiatuko gara hemendik ateratzen tren guztiak. Hemen izango dugu depota deitzen dutena, depota, zera, almazenatenen almazena, esan dezakegu, bale? Eta hori egingo dugu linea berri bat, jarriko dioguna Ñoñosti Logroño, bale? Itxo pizka gorago, nova linea, izena jarriko diogu Donosti Logroño adibidez. Lehenengo geltokia Ñoñosti eta hurrengokoa Logroño, vale? Eta ez falta zaigu. Orain tren bat falta zaigu. Jende tren bat, vale?
lokomotoretara goaz eta 3 hauek ditugu. Hartuko dut hau, abiadura gehien dekona delako eta pisu trakzio gehien. Vale? Orduan hartuko dugu hau, dira, trakzioa da printzipioz garrantzitsuena kontrolatu behar duzuena, vale? Abiadura, bueno, baina trakzioaren arabera, bagoi gehiago eta gutxeo eramango izango dituelako. Gero baita ere kolore aldatu aldiogu, bajarko dugu adibidez laranjatxo hau. Jarri diot, vale, hau. Eta erosi. Vale, listo, orain badekogu trena, badekogu ikusten dugun hemen, badekogu garajean, ez? Eta orain ingo duguna da, bagoiak erosi. Jende bagoiak. Ditugu hau, 6 pasajero izatzen dira, eta hau, babaroa 8. Jola berberekoa, eta hartuko ditugu, pisua, vale, pisua, 7 tonelada dira, eta kontuan lehen esan dizutena trakzioarena, kontuan izan behar duzue pisuarekin, vale? Trakzioa da, berak eleman dituen bagoiak, vale? Eta bagoietan miratu behar duzue bere pisua. 7 tona, 7 gutxi gora bera, trakzioaren inguruan 7 okupatzen ditu, vale? Hau da, 60 batekin, 7 sortz bat bagoi saltu hartitugu. Baina, ez egun interesatzen momentuz, olako bestelitate bat, hasieran kosta egiten duelako pizkat jendea mugitzea trenetara eta bar. Orduan, momentuz, 8 pertsan sartzen direnez, erosiko ditugu 4, adibidez. 3 eta 4. Gero eta, por txertu, trakzioa onditzen baduzue, vale? Trakzioa, lokomotor arduen trakzioaren baino gainetiz joaten basarie, vale? Gertatuko izango dana da, gero eta motelago joango dala trena, jakin dezazuen, besterik gabe. Orduan, badeko gumen trena, eta horren ingoguna da, asignatu linea bateri, bi eratera egin aldugu hemendik, eta hemen dauden bakarrik, hau erabiltzen bakarrik tren hori asignatuko du, eta hemen jartzen duen asignak linea, todos, ditugu behikulo guztiak, linea horretara joango direra, vale? Orduan, hemen asignatuko dugu, eta jazta, hemendik kendu da, eta orain ikusiko duguna da, hemendik ateratzen dala, gure tren berri hau, vale? Beitu ze polita, gainera, baditu reflejuak eta dana, benetan, koporeta beitu, trenbidean jana beritzen da reflejo eguzkiarena, nola mugitzen da, kea dago super ondo egina, beitu bagoiak goitik, nola egiteko berrekultza eta teorian erabiltzen duzun ritmoan, vale, desgaste hori nabaritu egiten da, bueno. Horai, hasieran pazientzia izan behar duzue, jendea trenetara etorteko, vale? Osa, hasieran ez da, pum, egin eta saltzen da jendea, ez denboratxo bat eramaten du, vale? Pare bat bidai. Zerazki lehengo bidaiak dirua bertan bera egingo dizuet, baina lasai. Eta orain, honek daukan beste gauza polit bat, vale? Bidaiekin, saiatu behar zari, bai, tokiak, bai trena gastuak, kubritu, edo, nola baitan, bale? Orain honek daukan beste gauza polit bat, da, kamara hau. Kamara hau da benetan, hau asko goratzen nau, ez dakit autokata bazen edo esketxapa, ez dut goratzen, baina horietako programa bat bazeukan horrelako kamera antzeko bat, eta egiten polita da, benetan polita. Hau lan egitea bitaitxoa, benetan polita. Gusten duzuenez baitare, gorabera asko izatea, bale? Desmonte eta hainbat movida asko izatea, lagutzen gaitu trenaren abiadura mantentzea, bale? Hau da, abidez, aldapan gora, maldan gora joan behar bada, malda oso haundia bada, abiadura galduko dau. Ez bada oso txikitzu, orain txertan zarkotu dugun bezala, ez da hainbeste ez zailo kostatuko, hainbat. Orduan, hori be, kontrolatu behar duzue, maldan gora, maldan bera. Ziurazki, Logroñotik itzultzen garenean Ñoñostira, bidea guztiago nahiz eta nahiko laua dan, nahiko malda danez, osea, 100 metro bakoitzeko, osea, igual da, nola da, pendienteak kalkulatzeko zan, 100 metro gizotan zenbat igotzen dugun orduan.
kasu honetan igual, 100 metrotan, 100 metro egotzen dugu, hau da, malda da 100 batekoa, bale? 100 batekoa kasu honetan balitekenez izatea malda, ez nago oso ziur, hori kalkula daiteko, hori oso azkenean Pitagoras egitea da, bale? Nahiko simplea da. Seiatu behar gara maldak, bueno, gara honetan txikiagoak izaten, bale? Adibidez, 100 inguru uste bilera hemen ereki dugun zati honen malda honetan, eta hori nahiko malda laua da, beraz, ez dut uste arazo askorik izango dugunik, bale? Gaur egun, bitxekeri bat nahi baduzu, gaur egun, errepideetako maldak, ez baina biltzartu, ez badu txartu goratzen 16an daude limitatutak, bale? Uste dut, ez baina biltzartu, bale? Eta malda horiek, maila muga horiek, kotxen errepideetan, kotxen motoreak edo zale zitu edo egiten dute, bale? Hau da, ateratzen dian kotxe berri bat, ez dakit, zenbat salditako kotxe bat, hori potentzia gehiago duenez, malda pizkat handiago izan daiteke, edo txikiago, edo dena delakoa. Orokorrean, normalean orokorrean, handiago izaten da. Beitu ze, irudi polita herrialde batera, ibaia hortik mendia handik, beste mendi horian, benetan, odeitxoak hortik, benetan, eszena kriston polita dela joko hau, kriston polita. Gero ibaietan baita ere, egin ditzakegu itxasontxeak, bale? Kontrolatu balda zen gune dira navegableak edo, esan dezakegu. Beitu, badirutik jendea dira edo eserlekuak dira. Zango oso ziur, eserlekuak dira uste dut. Bai, eserlekuak dira, montoz ez dago inor. Beitu, ze polita, kagoen tal. Ze zena inpolita, beitu, beste hori hor. Ki ateratzen da, bale, tximenea da. Tximinia! Beitu, ze polita hor, eltzen gara. Beitu, jendea hortik, benetan kriston estena polita. Kriston estena polita. Bueno, guri larritzen daguna dela dirua momentuz. Momentuz ezin izango dau asko hasi, baina bueno. Vale? Gero herriak eskakizun bat daukate, vale? Herriak astiro joango dira. Baina zuk askuntza hori potentza dezakezu produktu batzuk eramanez, bale? Hau da, behar dituzten produktuak eramaten badizkiozu, gutxiago kostatuko zaio astea, izango ez balu, bale? Adidez, erakuntzako materiak ematen badizkiozu, harinago, etxak eta harinago eraikiko ditu. Edo eta janere ematen badiozu, herritarrak edo poblazioa harinago hasiko da. Betu, lehen adibidez hemendik 50 km orduko abiadurara joan gara eta oraintxe bertan 56 km orduko abiadurara du da, bale? Pendiente txikitxo hau eragiten dio pizkat gelo joatea, hemendik pasatu danean. Eta hemen adibidez pizkat lauagoa da la distantzia hemendik ona, 10 metro hauek egiteko, betu. Hemen adibidez hemendik ona, zati hau bereziki hemendik ona, bale? Hemengo distantzia honetan, ezin dut eskuarekin egoen markatzen, bale? Hemengo distantzia honetan, bale? Adibidez, nik neurtu dezaket gutxi gora bera, eskuarekin, gutxi gora bera 21 zentimetrotan, bale? 10 metro igo ditu. Horrek esan nahi dau, eman segundu bat hartuko dudala papeltxo bat. Beitu, kalkulo zerreza da, gainera egitea. Azkenean iruko erregelantzeko bat da. Beitu, 20 zentimetrotan 10 metro igo ditu, bale? Orduan, zentimetro bakoitzeko gutxi gora bera 5 metro igo egin ditu, bale? Egun zati hogei, 5 metro inguru igo ditu. Gutxi gora bera, Gutxi gora bera. Aldiz hemen, bale? 5 metro zentimetro bakoitzeko, nahiko distantzia potentea da. Aldiz hemen, nahiz eta distantzia gainera pizkat txikiagoa da, nik uste. Claro, hemen zuma be fastidiatzen dago, bale. 20 zentimetro. Hemen distantzia pizka bat handiago da, dira 30 zentimetro dira, 10 metro igotzeko, bale? Orduan, 30 zentimetrotan,
igo eta jeitzi, ojo. Igo egiten duelako eta gero jeitzi. Orduan, igotzen duen atala, bale? Bost, 6 sentimetro bat dira. Bale? 6 sentimetrotan 100 metro igotzen ditu. Ja ikusten duen zuenez, sentimetro gutxiago dira. Orduan, sentimetro gutxiago direnez, gehiago kostatuko zaio, bale? Eta aldiz, beste zatean, heldu denean, abiadura handitu dau. Horregatik egiten dira baita ere, desmonte hauek, eta terraplen hauek, bale? Olan gutxi gora bera, trena, bere abiadura, manten dezake. Gutxi gora bera. Beitu, adibidez hemen ja jendea dabil. Beitu, hemen 2 pertson ditugu ja da, ñoñostin. Bueno, lehenik eta behiratu behar dugu linea hau lortzen duen errentalitate bat, bale? Hori oso garrantzitsua bai delako. Hori ikusten dugunean jasial gara bizkat pentsatzen behar bada errekurtsoren bat ekartzea ona. Izan daitekera, eraikuntzako materialak edo horrelako zozen, baina hori ja pizkat komplikatua da, trenak ez dirako, momentuz trenak ez dira oso potenteak, eta distantzia nahiko txora daudelako gauzak. Bale, adibidez hemendik egurrak ardezakeguna, iaia zuzenean, eta hemen sortzen dugu egurra, bale? Eta egur hori normalean beste toki batetan adibidez igual hemen, eskatzen dut adibidez, edo egurra plastikoekin edo egurra azeroagaz egiteko eraikuntza materialak. Bale? Berdute biak, kasu honetan berditu biak. Claro, hori suposatzen du igual hemendik eraman behar izatea zeroa. Pizkat komplikatua da. Eta hemen egiten dugu harriarekin egiten du eraikuntzako materialak. Baina, claro, harriak kasu honetan ekarri behar dugu. Edo, handik dago, hemendik dago bat, hemen dago bat, hemen dago beste bat. Eta, la marimoreta. Eta zaude gehiago momentuz. Ikusten duzunez nahiko urrun daude. Claro, trenak erdiarinak izanik, nahiko errez edo egin daiteke hori, ez? Nola baitean, pixegate, aiadur hori bitu, 8.000 ekarri ditu, ez dakizema pertson, bueno, orain 5 pertson darama. 5 pertsonekin dira zenbat, baina momentuz denbora asko berdau. Bitu, gero esaten nuena, vale? Navegablea den zonaldea, vale? Adibidez, hemendik ona ezin dut, vale? Hemen ez dago, zona, ezin dut eraman. Baina bidez bai egin dezaketala hemen bat, eta hemen beste bat, vale? Guzti hau, navegablea, bueno, zubi hau, ez dakit hemendik zeharkatu ala izango luken edo ez ustut ezetz. Nun zubi hau, angulu pizka batekin, osea, bota eta berri egin eta angulu pizka batekin egin beharko litzateke. Baina, bueno. Eta zelan da gure trena, bitu. Ez du, printzipioz ez du behar den, hori guztok daukat, ez du, berez ez dauka, ez du nahiko ondo egin dugu eta ez du behar denbora asko. Baina, biadura, linea, bia egoki bat da. Zenbat da, hemen, 15, bale, zenbat bostekin, 26.000, bale, oraintxe bertan, 15 ditu. Ondo, 15 pertsonekin. Bale, hemen bost daude momentuz. Zer azkenenik eta behin ñoñosti potentxago egingo dugu. Gero gainera baita ere hemendik hauekin hasten zaretenean, zuzenean egin behar duzu eraren bat, beste bat, toki batera eramateko. Porque bestela hau eskaintzak pizkat beteta eta dekoten kantitatea pizkat gainezka haudenean, gelditzen dira produkzioa eta kriston movida da, porque batean irazten zenuen dirutza batean gelditu egiten da, eta un kriston movida dala hori, Beraz gauza horiekin kontuz. Hemen bakarrik 6 ditugu, bueno, gutxienez hemen 15ekin, bat pertson ditugu. Zenbat diru barkatu. 76.000, bueno, ez du atxarto, behitu ikusten duzunez pizkanaka, trena bere burua
benefizio bat ateratzen dau. Diru negatiba ez nahi asko larritzen badekogulako prestamo bat, behitu, tren berria agertu zaigu. Konprobatuko dugu zelakoa dan, nolakoa dan. Lokomotora berria, bale, gudeko gu hau bizkat geldoagoa da, peso gutxiago, potentzia gehiago, orduan potentzia gehiago suposatzen dut harinago hartuko duela behar duen abiadura eta takzio bizkat gehiago dudeko. Eta bizkat gehiago irauten du, baina, bueno, momentu honekin ondo gaude, gainera berri dekogu. Erosi berri, zaten dan bezala. Abeitu hemen ja. Ñoñostin harin hartu dute trena, Hori gauza hona da. Ñoñostin ondo hartu dute trena. Eta hi pertson daude. Horrek asko posten dau. Hogeita 6 pertson. Ea hogeita 6rekin gutxi gora bera, 30.000 edo. Suposatzen dut, behitu 16 hemen ja. Ondo, hemen hasi dira ja bizkanaka tren geltokiak. Gero, hau ditu alditugu tren geltokiak, luzagoak zabalagoak eta lako mogidak. Baitu badiru diazten doala, bizkanaka. Fabrikak ibai ertzean, historikoki egin diren toki gizak. 18. Bale, finantzak zelan doaz. Ben, gehien interesatzen zaiguna iaia zeratik dakientzea prestamo hau, bale? Prestamo hori dirutza bat egiten digu interesetan ordaintzea hilabetero, eta hori pizkat putada da. Ordua, heltzen da, ea zenbat diru irabazten dugun. 116.000, ez dago batere txarto. Ez dago batere txarto. Trena betetzen dugunean kantitate bitxia izango da. Gaina urtero behaitxo batzok egiten ditu, Jendea dato. Jendea datorrela. 17. 18. Jendea datorrela. Ñoñosti zenbat erretardauko oraintxe bertan? 454. Bueno. Ez dauka beze herritarrasko, baina, bueno. Trena adibidez, betu ja, produzitu egin ditu 54.000. Ez dago txarto. Hogeita 2. Trena heltzeko zorian. Gutxi gora bera, pare bat hilabete behar ditu bidaia egiteko, Hostia. 101.000, ondo. Beitu, tren bedia edo zozer berria gertu zaigu hor, kargatzen dago. Bale, bagoi berria. Hogeita 2 darama, beitu, ondo, justo azkeneko momentuan sartu da, eta urtea positibo bukatu dugu hori, ona da. Bagoi berria, bagoi hori uste dut jende gehiago eraman dezakela. Suposatzen baita ere pizu gehiago daukala. Beitu, maika pasajero, 10 tona, beitu, osea, 3 pertson gehiago. Iru tona gehiago, oza, pertsona goitzeko tona bat. Joder. Eta pizkat gehiago, velocidad de carga por 4, oza, 4 aldiz. Los con el cabilla, compartimentos separados. Pasajeros que la habían compartimentos separados con sus propias puertas de entrada dispuestos a lo largo con una carrocería común del vagón. Hau zer asko lengoko erosten dugunean horiek jarriko diogu. Momentuz. Opa, ahi. Ondo. Dirutza polita. Eta 3 pertson baitu. Ja erritmo esentea hartzen dabil. Ni pizka bat, oraindik ez dago ez nahi sartzen ara eta ona, porque pizkat dirutza momentuz aurreztu nahi dut. Eta 3 pertson, ondo, eta bestaldetik dator. Badakidelako hortik dagoela tren bat nahiko gaesti dana, baina nahiko 100 kilometro orduko abiadura uste dut hartzen dituela. Orduan, hori pare bat bagoiekin edo 3-4 bagoiekin nahiko interesgarri izan daiteke.
Oraintxe bertan, bagota mai, lau bagoiekin 44 pertson dira, eta ez dago bat ere txarto. Eta horrek bai, adibidez, horrek bai distantziak murriztuko dizkigula, nabarituko da, hori jartzen dugunean nabarituko dela distantziak murriztuko dizkigula, vale? Porque, claro, perroketa marretik, 1 kilometro orduko abiadura batera, gero eta abiadura gehiago, distantzia berbera harinago ingo da. Segunda bota 2000, ondo. Dirua irabazten goaz, ez dago bat ere txarto. Eta 8 pertson. Vale, ondo doa. Trenaren negozioa. Jokonek daukan truko berezi bat, da, lehenik eta behin jendearekin gora eta bera sartzea, vale? Eta gero ja aurrerago sartzea ja negozio hauetan, porque horrelako linea bat ondo mantentzen bada, saltorsari errekurtsoak gora bera eramatera. Zer eta xurazki errekurtso gehienetan nahiko galduko duzue, kotxeak edo kamioiak edo agertu arte. Eta hori ikusiko duzuen, arituko duzue. 7.000 positeo darma urte honetan, ondo orduko da justu azkeneko momenturako. Baina, ondo, 8.000 negatibo. Trena nekotxo, trena ondo doa, trena diru ematen digu. Frekuentzia 8 minuturo. Nik uste, eskal gehiago dala, baina, bueno. Eta 8, eta 8, jopa, ondo gota 5.000, ondo. Urtea pikain bukatuko dugu. Urtea bikain, endan 5.000 positibo. Eta urtero 56.000 ordaindu behar dugu hasieran. Bueno, urte, ondo bukatu dugu urtea, gustoko daukat. Eta jende gehiago dator. Eta hori ondo datorkigu. Vale, zer gehiago joko honetaz. Bueno, begiratu aldituzu movida pila bat, ikusi danez, poblazioaren askun, oza, adibidez, kompainia, poblazioa, denda, oza, nola poblazioa gora doan, sin logotipo, hostia. Hau adibidez. New Sangre Transports. Zainera Rut, hau guztoko daukat. Hala, oster, ez nekien, hori horrein txartak topatut. Begiratu aldituzu ikusi denez, movida pilo bat begiratu aldituzu. Diagrama, herriaren askuntza, eskakizunak, informazioan daude tapatu aldituzu ez ikusteko zagatxok edo besteak. Ostia, topera jarri da trena. Ahí bala, ostia, justo, aia zen bat irabazten dugun trenarekin topean. Porque hori me pone a tope. Osea, konturatu herria berrunda horretamos lo también pertsona ia euneko gehiago da, Osea, reintxortan batetan herriaren euneko gehiago de mugitzen. Hostia puta. Plastikoa behar dugu, bestela. Ez batera azten dugun tren kompleto horrekin. Oda moteltzen. Egun da berrata 2.000, ez dago txarto. Tende hor geizten da, beste jente egotzen da. Dago bat ere txarto, eta ja positibon gaude, positibon jarri gara. Bueno, orain hilabeter oraindik. Eta 7, eta hemen 17. Konturatu, joder, 30 pertson joan dira orentxe bertan, beste aldera. Txogara bi hiru hilabete hor ditu distantzia guztia egiteko. Bueno, hilabete paratetan, hilabete baten denean orditik jarri da, gutxi gara bera. Baita ere, bueno, errepideak eta gara egin ditzakezue. No, 6.000. Tamar, eta bat, ja. Negua heldu zaiguta, eta 9 pertson. Berriz, tren betea eramango dago, benetan. Bai. Ia, beterik. Sortzi, eta eka, ui, gutxi gatik,
Gutxi batik. Bitu itxasontzia. Bueno, ondo. Trena iaia beteta. Bai, iaia beteta, ez doa txarto, ez doa bat ere txarto, bueno. Zer esan aldi zuet joko honetaz, bueno, alertak eta abar. Logroak daude, bale? Estimekin bat lotuta daude, logro guzti hauek. Eta hasieran ematen bat batean lego trena edo leheno pasagero heltzen zizun eramaten duzuenan badatean post logro dit agatzen dira, bum, badatean. Llega el primer barco, arriba el primer tren eléctrico, llega el primer avión. Ser millonario de transporte, acumula 1 millón sin deudas. Maestro de transporte, 1 millones sin deudas, 100 millones sin deudas. Acumula 100 millón sin deudas. Acumular 100 millones. Hoy supuestamente te decimos dirá de 1 millón a millón, y ahora lo que se ser. Acumular 1 billón. Acumular 1 billón sin deudas. Jugando en difícil, o sea, jugando en difícil. No entrar en bancarrota y alcanzar el año 1900. 1950, o sea, logra que te han dira zorabenak, Gainera hartu dituzte, esena da gustatzen, bale? Hau tipa hauek joko egin baino lehen, por cierto, eta 10 eurotan dagoela Steven Swan el txarto joko egin baino lehen egin zuten Train Fever joko izeneko jokoa, bale? Azken finean gauza berbera dara, baizik, baina aldatzen duten gauza karra da hemen gauza gehiago sartu dizkiotela, besterik gabe. Eta beste egin zuten pizka bat hasieran frogatzeko, ratikatzeko, ea zen jenean hartzen zuen, eta bar. Bale, eta azken finean egin duten gauza berbera, baina gauza gehiago sartu. Nik espero dut orainik transport firra gisa, bale, gauza gehiago sartzea, errekurtso gehiago eramate, analizateko, eta bar. Eta nahuzi, joan nahi. Nahuzi jaunak idazten dabil. Ea, zer, geston, gameguneko gestonari buruzkoa. En fin, bueno, ondo, dirua irabazten, abil, zori ona da, ona. Zorrak kentzeko. Amazortzi meretzi, ez dakit zertan jausten den amazortzi meretzi. Jo, puntazo bat izango litzateke, baina ez dakit hori izango dudan edo ez. Erantzungo diot, barkatuko diozu eta erantzungo diot momentu bateten nagusi jaunari. Gustatuko letxerak, baina eske ezin dut izan gameguneko gestoneko zera zineiz izan, bueno, gaine komentatuko. Barkatu diazu segundutxu baten,
Vale, gertatzen dena da, gustatuko litzaidake Donostira joan ahal izatea, eta han gameguneko, gestoneko, txapelketako, zera, kasterra izatea, euskaraz, pillo bat gustatuko litzaidake, pillo, baina pillo, osea, ni gustera joango litzatekeara, moeda guzti hori egitera, baina, langabezian dago, eta momentuz ez daukat lana, baina, gerta daiteke piar bat batean, lana berriz izatea, orduan, ez jakintasun horretan nagoenez, eta ez dakiten ez dudan ez jakingo, ziur ez nahi izango dudan baietza desetxa, eta igual esaten dut baietza eta bat batean justo ateatzezet lana eta ezin naiz joan eta moveda guzti hori, orduan ezin dudan ez ziurtatu moveda guzti hori, ba ezin dut baietza emon. Gustatuko litzaidake pillo, baina pillo, gustatuko litzaidake pillo joan alizatea. Baina pillo, benetan. Egon litzateke gauza oso polit bat. Gauza oso polit bat egiteko. Igual datorren urtean, berbada datorren urtean heltzen danean, eta lana badaukat eta hobeto ikusten badut, ba igual bai egin dezaket, edo ez dakit. Eske, moeda da, hau mera, azteuran izango baletxe errazago, adibidez, pasan urten bezala izango baletxe, adibidez, larun baten eta domekan, ziur aski, bai izango nukela, baina, klaro, moeda da, bariko eta zapatu da, orduan, ezin dut ziurtatu neure agerpena hortik. Baina gustatuko litzaidake, asko gustatuko litzaidake, benetan. Eta ez dakiz zergatik nire Isabel Carroña, eta gara, nik ezin dudanez, jadabil taldean. Pena asko ematen dit, baina holan dago egoera. Beraz, holan dago ez egoera, ba, negar zotinkaziko naiz. Baina, bueno. Igual egingo digu favore bat eta hemen errepide hau lotuko diegu. Beitu, nire dirua gastatuko dut, zuei favore hau egiten. Birekin pikutara, baina, bueno. Posta sola, oza, hau favore bat egitea da. Osea, eta nigati hemen dik, fum! Zetiz eskalinan zetik zozero ikasi badut, fum! Espazio guztia aprobetxatu behar dala. Baina, hori ja herriak ikosiko dago. Nik ez dut. Noia nahiko gaztau egin dut hortze. Gero baita ere zubiak eraiki aldira. Argita garbi guzteo baldi goratzeko, zubiak eraiki aldira. Tunelak behi ikusi duzuenez. Mendiak eta lako tokiak salagotzeko. Pamplona! Ostia! Pamplona delo etu beharko dugu, Ostia puta, Pamplona! Zeran San Ferminak! Imaginatzen hor bat batean hemenik zezenak ikusten direro San Fermin egunetan hor, hor, lasterka? Zango litzateke la hostia! Hemenik hor zezenak hor, eta jentea, perludo, zango litzateke la hostia, horteroko dentu bat hor, San Ferminak! Zango litzateke la hostia, tío. Huelva, Albacete, Denia, Bilbo ere badago, ez mapa honetan, baina bueno, gertaiteke agertzea, porque herriak aleatorioki agertu egiten dira, vale? Puerto Llano, Huesca bialditan ikusi dut? Eta posible. Edo iruditu zeit. Suposatzen dut imaginazioa izan dela. Valdemoro, Orense, Reus, Vitoria, Cáceres, Sabadell, Tarragona, Ñoñosti. Estia, Pamplona dago, Hemendik edo maparen aieratik eramaten dugu, nahiko zatitxo kendu, bueno, azken finean errazago da mendik sartzea eta hemen kriston tunel bat egitea, menditik bendira, mendik atera, subia eta atoma pokulo. Bueno. Pena ematen dit, gamegunekoa. Pena ematen dit, baina ezin dut, esan dakoa, ezin dut ziurtatu. Pena ematen, baina ezin dut ziurtatu. Ostatuko da, pena asko ematen, no.
Pena asko. Bai. Ojalá gutako beste norbaitek joan alba da joatea, porque benetan osa polita da egiteko, Pasan urten etxetik egin genuen. Baina, claro, pasan urten peskatarin eta orain denbora degula, baina ezin dut ziurtatu. Ezin dut ezer ziurtatu eta hor dago koska, ezin dut dala ezer ziurtatu eta ja urte bete pasatu da ordutik, txabal. Zeran pasatzen den denbora, kolega. Urte bete. Joder. Zeran joaten den denbora, txabal. Eta flipantia da, Eta nik hemen txapa ematen berrotar minutu den erro batekin. Vale. Es que hasiera nolan izan behar dira, nahiko lasea, porque bestela komplikatu egizan daiteke. Pentsatu berra dukat, segundu bat. Igual, Ñoñosti, Tarragona, posible izan daiteke, baita ere trena bat egitea. Edo eta Logroño, Tarragona baita ere. Naiko hurbil guaz hor, Laguna lago egina, gustatuko ditzaiak pizkat kreditu hori kentzea. Eta teorian hemendik utxira terma eta hartuko da nahiko nadana. Espana hiltxarto. Baina honen ostean, kostatzen dagoela milioi bat eta piku. Hartzea. Eta hori nahiko inbertsio potentea da, orduan aliketa gehien aurreztu nahi dut aliketa kreditu gutxien eskatu alizateko. Bale, ez dut urte honetan largota beratzean zala, baina ez nago oso ziur. Gara, hartuko dugu tren berria, hau salduko dugu, tren berria eta bagoi berria. Orduan negozio potente izango da. Ba ez, oraindik ez. Ez da posible. Teorian, erabili gala, desgastetxoa agertzen zaio, trenari, teorian. Baitu ze polita logarekin eta guzti. Kauen tal, ze polita den trena, txagal. Naranja kolorekoa. Eta orain, trenak elduen kapazitate baino jende gehiago dago. Eta hori momentu da, hori hona da, jende zen nahi duelako, jende hartzen duelako trenbidea gustora. Baina, esan gure nahi du, bagoi gehiago behar ditugula. Baina, bueno, eta gehiago guztot pasatu beharko dugula. A ver, orduan, a ver, nola egiten dugun urrengo... Bai, dezakigu, bai San Sebastianetik bai Logroñotik Tarragonara eta bi tren gehiago gehitu. Baina, bueno, esan dudan, momentuz datorren urtera oraindik itxaron nahi dut. Eta nahiko lasai joan nahi dut eta ondo egin, bale, astiro-astero. Eta betu, Girona lotzeko nahiko komplikatu izango da, adibidez.
Gironan, beto, erakutsiko dizuet, holan errezago, bale? Hau, 100 metro dira, hemen 50 eta hemen 100, bale? Dabil, gutxi gora dena, Girona dabil, 30 hemendik, 30 metrotara igota. Eta gainera ingurunean, bat, 2 eta 3 mendi ditu, bale? Erroma ematen dago, Girona baino gehiago, baina, bueno, orduan, neko komplikatua izango da dena, ia gehiena, desmontetan eta terraplenetan egin barko dugulako. Eta adibidez, Girona, diru asko kostatuko duen herri bat izango da. Eta ondo, eta mezen manto dute. Eta amar, bueno, ondo. Adibidez, Girona diru asko kostatuko du egiteko konexioak eta bar, eta bar. Eta, adibidez, petrolioko hau, berdina, porque pimendirekin hemen, baltalde bakoitzan, ba, bera ja, negozio hau berez, ja, behitu, desmonte batetan dago eginda, osea, terraplen batetan, barkatu, terraplenatuta dago. Eta hemen, honek adibidez, desmontea eginda dauka, vale? Osea, moeda guzti hau, asko komplikatzen du gauza, eta Girona, abidez, trenbide bat sartzeko oso komplikatu izango da. Girona ziurazki autobusen bidez edo beharko dugu, edo aeroportu bat, ahi mendi guztia jan, eta aeroportu bat monta, edo horrelako zer ez dakit. Ba, dirutxo bat itzuliko dugu. Eta hau, dirutxo bat itzutzen dugunean, hau pizkat murrizten zaigu. Eta ondo datorkigu. Eta igual orain, 80ean, ez que dugu zuntetan zan, hobeagoa atatzen zen urte horretan. Beitu, orain entzun da. Hau uste uzala. Vale, orduan, uste hori zala, ezta? Comprar trenes, locomotoras, 60 km orduko. Bueno, trakzero eta 15. Bueno, ezen egon, baina 60 eta daukan trakzioarekin ondo dago. Bagoi hauek gehitzeko, direra 10 tona, ba jarrer dizkiogu 5 edo 6. Eta egingo duguna da, hau onarnio joan eta arain itzultzea, eta han, heltzen danean, joatea gordetzera, bale? Beto, egingo dugu azkenengo bidaia. Tren honen azkenengo bidaia egingo dugu. Bez, ez dugu egingo, urrengo beste trenarekin egingo dugu, beto. Soinua da, benetan, espero dut esteik bat ez jasotzea soinua batik. Espero dut ez ez. Orokorean gainera inditan, ez toka arazo asko bestera hitz egingo dut haiekin eta ea konpondu aldudan haiekin hitz egiten. Eta maimena ematen didaten, porque eske soinua benetan da, nahiko jeitzita daukat eta orokorrean ez da insiziltzen, baina benetan soinua bikain, osea, musika bikainekoa da, benetan, bikainekoa. Eta guztoko baduzu erosi, porque transport jaian guztoko baduzu, gustatuko zaizue gehiago orain, osea, nahiko ondo, gainera grafikoki super polita da. Transport jaianen omenian eginda dago, eta nahiko lan bikaina egin dute, sortzaileek, nahiko lan bikaina esan beharrekoa da. Lan oso ona egin dutela. Mira la cochera. Vale, listo. Hala, fuera. Iruera hasi dugu, itzultzea. Saldu egingo dugu, beste erosiko dugu. Vale. Guzti hau saldu. Eta orain, comprar trenes. Hasieran bezala, lokomotora, lehendeketain hau, bitu hau zen milioi eta 9.000, bale. Nik uste dut, azkenean, aurreztu duguna behitu. Horrein aleiko dugu, bagonez, hau, eta hartuko ditugu 5 edo, bat, bi, 3, dinero insuficiente, prestamo, 3, 4, ez pilo bat kostatzen dute. Lau dira 54. Post. 55 pertsona. Nik uste dut momentuz 53ekin betetzen genituen. Momentuz 5. Eta jarriko dugu linea hau.
Eta hori intern berria etorriko zaigu. Nahikotxo, kreditu nahikotxo eskatu ditu azkenean, 2 milioi kreditu eskatu bere izan dugu. Ten honetako behitu, hostia, nani, detalles. Ez, hau esan. Behitu ze polita bagoi hau, txabal. Apa, ondo, etxi oraindik, behitu lokomotora be, kriston polita da, Kriston polita, txabal. Koleo. Eta orain 60 km/h abiadura, dekogu. Otadatzi pertson. 60 km/h abiadura! Biaa! Eta 8, poni txule da ingo guzteko zemat gostatzen zaioan. Oneri adibidez, potentzia gehiago duenez, bestean pizkat kostatzen zitzaion naren pizkat gutxiago kostatuko zaio, eta ziure aski, aiadura, besteak balau edo 5 km/h abiadura gatzen bazuen, honek ziure aski, ia ezer, ez du gastatuko, zeio gastatuko. Abiadura punta, 60 km/h abiaduran gaude da bertan. Eskoti, energia gehiago behar dugu! Beito, 60 km/h abiadura. Honek denbora pillo murriztuko digu. Eta zure aski jende mugimendu gehiago egin areziko digu. Beito ze polito. Ze ondo doan trena. Trena pasazanin ikusi neban iargitik gorantza uraren gainetik. Trena pasazanin ikusi neban iargitik gorantza. Zuen baimenarekin Smith bat sartuko dut hauan, bale? Estarria pizkat lehertuta daukat, badakizue. Negua eta nire estarria ez direla lagunak, eta gutxiago hitz egitea eta horrako movidak egitea. Gaude ia, nekotxo molesten da, baitu zeako paisajeak. Buah, ze polita, tío. Hainik zure aski hau, konten hartuta beste baino 10 km/h abiadura gede daukala. Kerak egin badistantxean da. Baina zure aski igual hilabete bat igual murriztu dugu eben denboraz. Eta horrek suposatzen du bidai gehiago egingo ditugula, urtero, eta beraz teorian diru gehiago. Teorian. Beitu lertzen gara da. Beitu zondo gainera. Testura gozo polita dira. Neko ondo hau egin testura golgo den zuaitzak eta arken dukata. Bueno. Neko ondo daude egin da. Piskat maketan txeko hori, ez? Total guarretan bezala. Gero eta pilago zaudenean, gero eta hobeagoak ikusten dira. Baina landa ere ez dira adibidez zuaitzak ez dira este munduko ezer. Adibidez, ez. Bere helburua ez da grafikoki edo adibidez bere helburua ez da hau prospektibo honetan zaudenean grafikoki itxerago izatea baizik eta berez grafikoki ez da beste munduko ezer, jende eta ber gusten duzuenez nahiko simpleak dira, nahiko simpleki daude eginda. Bere helburua da, bueno, bai, zuk hau ikusten duzu eta polita da. Hobeago izan daiteke? Call of Duty bat bezala ingo balute grafikoki, seguretzak ere ja la hostia al ordenagailu alreelzuko duke. Baina hau dago prestatuta edo zein ordenagailu mugitu alizateko, printzipioz. Grafikoki ez dudako eskatzen beste munduko ezer. Orduan, bai, bere helburua ez da, zuek egotea hemen momentu loro, ze polita, ze ondo, ze polita den gure Bizkaia, ze polita den gure lurra. Ez da, bere helburua ez da,
Beitu, ez dago, irabazten nabil gehiago, ez du galduko abiadura. Pero eta meretzi, beitu, kilometro orduko bat galdu egin du. Kilometro orduko bat, besteak lau galtzen zuen eta honek bagarra galdu egin dau. Zer konturatzeko, ostia, diriltza egin dau, kabroi honek, eta hamar. Eta hamarrekin nea zenbat egiten dugun. Zenbat daude hemen retxe. Claro, eta ere, abiadura gehiago dauka, orduan, epa. Nahi ara ez, abiadura gehiago. Eta nik uste tren hau ja holan badoa, nik ondo badoa. Hau, kotxe berri bat. Porcentaje de los caminos de los cambios de habitantes. Eta hiru, bueno, eta marrak izen bat. Egun da hiru eta maitxin bina, bueno, ez dago txarto. Diru irabazten da. Ideia da orain pentsatu bertugula. Ez que kredituak entxea hasieran nahiko bitala da. Honek adibidez jartzen ditu plastikoak. Egurra... Egun litzateke janari egin ahal izatea. Ez, hemen janari egiten da. Adibidez, hau hemendik ona eta hemendik bat onarte. Gero, horrelako trenbide bat egitea tela marinera. Hemendik ona, adibidez hau ona kartzeko, edo... Bueno, bai, distantzia honako luzea da, baina adibidez Zubiak eta barerek, eta, bale, orduan errepediak hotxat dituzu, pizkate abiadura handiago eraman alizateko, behikuloak, eta gero egin bat duzuna da, pum, ten bat hartu eta atoma pokulo, ba... Edo ona, kanzesera, dirutxo bat irabazteko, edo, pum, trenbidea sartu... Aier, ona sarkatu, eta hemen joan, puk, edo kostaldo honetatik joan, puk. Hendiga batek egia, fum! Eta zaz, kadibia sonarte, edo sonaldo netarrate. Agaro, hori... Dirutxa nahiko potentea da. Dantxe horretan dirua... Badekogu, erabazten dugu... Baina... Aurreztea be... Ondo dator bada espada. Jarazkin mila behatxerun, 20. mendera arte zurazkin nahiko... Gero ja 20. mendera azten direnean ja... Tren elektrikoak, hauek pizkatu behagoak izaten eta abiadura gehiago... Ja... Abitu, hemeneko beste bat janari beste bat. Honeta zuen konturatu naz. Arandare honak harri behar dugu, oza... Porque hemendik ez dago beste bat janaria sortzeko. Horbilago bat. Abitu, hau. Hemendik pum, errepide bat egin. Eta gero hemendik errepidearen... Jo, gertatzen dena da... Kriston distantzia da. Oza, bai... Nik hemendik eman dezaket eta hemen... Holan, kriston atajo bat egin iaia... Terminaren paralelo eta... Pila distantzia mozten dugu eta diruan... Bai, gaztau egiten dugula, baina... Baitaren ekotxa horrezten dugula, baina eske... Batzuta nahiko komplikatua da gauzak pentsatzea. Eta tren bat sartzen badut hemendik onaino... Karo, hemendik guzti hemendik joatea... Hemendik ez, porque, hombre, tunel bat egita daiteke, pum, tunela sortu, fumba! Eta gero tuneletik zubi batera, fumba! Baina hori... Milioitxo batzuk kostatuko luke. Orduan... Oberena... Hemendik sartzea... Gutxi gora bera, errepidearen paralelo saltzea. Eta hemendik jaztea, fum, mosten. Osa, rekortando distancias. Zubitxo alt, zumba. Eta hemendik jaia zuzenean, ba, onarte. Edo onarte adibidez. Baina hori,
Claro, hori tunel bat egitea baino diru gutxiago kostau egiten du. Tunel bat egitea baino diru gutxiago kostau egiten dau, baina ez dugun dirutxo bat da. Horregatik prestamo geno behar da eta bizkat diru aurreztu behar da. Beste ideia bat izan daiteke, hau handitu, eta mendik adibidez Tarragonara beste trenbide bat sartzea. Beste ideia bat izan daiteke hori. Ez dara ideia txarra, egia esan da, bale? Ez da ideia txarra, nahiko ondo dago ideia hori. Bene aldaketa, fum. Baina hau handitzeko, mejorar, bale? Denetarik, bale? Txikiago egin dezakegu, haudiago, bada hain bat ez, hau, bale, handan gehiago, bale? 2, 3, 6 eta 8 arte saltuar dizkiogu. Etxebrekin 2 eko zoran izango nuke, nik uste. Movida da, eta hain mendakatu beste movida bat, bale? Nik ebendik onda ateratzen badut, bale? Etortzeko gero, ebendik ezin dut atera, beraz ebendik atera behar dut, eta ebendik ateratzen badut, bale? Hasiko dira problemak gurutzatzen diderako. Eta gurutze bide hori egingo du tren bat edo beste ateratzea bestea zerkatu arte. Orduan, izango beharko litzateke kriston buelta bat imatea behar izate hola eta hori kriston movida da, baitare. Edota, igual ez litzateke emango, holan atera bizkatxo bat, pla, tunel bat edo zubitxo bat, gero berriz jaitsi eta zumba, ara. Eta hori beti dirua da. Ez dugun diru bat gainera. Eta ez dakiz zergatik azkenaldi honetan jende kantitatea murrizten du, 229 bakarrik. Gala uste, 229 pertson bizi dira. Eta hemen 207, claro, hau handitzen du, menatorian. Ez dakit oso ondo zer egin, porque claro, kredituak eskatu be ikusten duzunez kredituak eskatzerakoan pi bat egotzen dago. Odun kredituak entzea be oso garrantzitsua da. Eta entxe bertan dirua galtzen gaude. Ezin bat mugitzen dira, 12, claro, hemen gehiago mugitzen dira eta hori ondo dago. Ez que ez dakit oso ondo zer egin oraintxe bertan daudana. Ez dagoelako ezer hurbil errekutsoen inguruan. Claro, harri horra erlamatea be distantzia ditxia da. Ez dakit oso ondo zer egin. Koena nahiko urrun dabil, dena, orokorrean dena. Azken batekin dena asko zer errazago esan horitzateke, baina... Eta, moida batena, nik ez direla oso potente. Ez dakit oso ondo nola antolatu dana. Tarragonara eramatea ondo egongo litzateke. Gero Tarragonetik Sadeletik Vitoriara. Eta gero, zen potenteagoak daudenean, Vitoriatik bat, pum, ñoñostira, zuzenean. Eta pokulo. Hori... Ekai 2000 negatibo. Zer honeko hendik ez du diru asko egiten, jendea ez delako mugitzen. Igual bagoi asko emozionatuak eta bagoi gehiago sartu dizkiot, baita ere. Eta 1000 negatibo. Bueno, badiru dior jendea dagoela. Eta gutxo era bera, transportfier, gero eta denbora aurrera joan ahala, tren gehiago,
medio gehiago, tren hobeagoak, eta beste betikoa, ez? Baina, horretarako pazientzia asko behar da, eta ondo egin, eta bost, bitu, ja, pizkanak dira hemen, pizkanaka, jende gehiago dator. Eta 5.000, bueno, bai, positibo, trena sozio irabazi dugu, baina, handare, bueno, nahiko murriztu dugu, gastuak. Teknomago bat agertzen bada hobeto, porque ingresos, intereses, mantenimiento, costo operativo, beto, es que operatzea 200.000 urtero. Claro, hori be, claro, 200.000 urtero eta 259.000 irazten gaude, eta gatzen dizaizko 29.000 eta alde batetik mantenimendua, eta hortik 2.000 irabazten dugu, eta ez talde batetik interesetarako. Claro, behar duguna da, gero eta jende gehiago joan eta itzultzea trenean. Beitu, men, hogeta bat, beitu bidai jau, nahiko ona izango da, hogeta bat bakarrik. Hogeta bat doazte, eta nik bestaldean da bil. Tamen, enoiko ir. Ez que, herri hau dabil poblazioa galtzen zuzenean. Eta aldibide San Sebastian poblazioa irabazten doa. Edo Donostin, nahiago zen bezala. Eta bitartean guk dirua galtzen. Bueno, metetzen garen bitartean, gutxi gora bera, ondo gara 8.000, ondo, zenbat eraman ditu azkenean, eta beratxe, bueno, ondo. Ez dago txarto? Ez dago bat ere txarto. Tren hau urte honetan sartuko da. Ez dago bat ere txarto. Zortzi, ondo. Nik suposatzen dut nonbaiten beto, eska hasieran poblazioa gora egin du eta orain pixoan mantentzen doa. Ongo eta bi. Piskat mantentzen doa. Orduan, klaro, behar diogu zozer ematea 8.000 positibo. Zozer eman behar diogu, jendea mugitzeko ez, eta hori da, errekurtsoren bat, herritan sartzea, baina, klaro. Moida bat da, behar ditun lekurtso guztiak daudelako, da tomar por culo de lejos. Osa, bai, hemen merkantziak, baina merkantziak egiteko behar dugu, edo egurra, edo plastika, edo egurra eta azeroa, eta hori suposatzen du kriston movida. Porque bai, hemen egurra dekogu. Vale, eta plastikoak hemen sortzaituko, baina plastikoetarako petrolioa behar dugu. Petrolioa hemen krua dekogu, baina kruda prozesatzeko ez dakit non. Gero eta 2.000, azkenean bukatu dugu urtea. Horrekoan baina otxarrago, baina bueno. Badiru pixkanaka jendea mugitzen dela. Eta 91.000 ez dago bat ere txarto. En fin, ziur azken mendik utziko dut. Porque gehiena ja erakutsita dago. Mendik ustut mendik utziko dugula. Gustako dut itxasontziak, egazkinak eta bari erakustea, baina egazkinak ez dakizu ez da zeurtera arte, ez dakizu urtetan desblokeatu egiten diren. Zuzatzen dut lehenko egazkinak lehen egun dugudan agertu ziren, orduan 1914 amaitu zen, hortik. Suposatzen dut ondan 1914 inguruan edo esblokatuko direla lehenengo egazkinak. Lehenengokoak, klaro. Gero, hogagoak, oraindik egazkinetarako urte falta dira, itxasontziak, busak, nahiko simpleak dira, ez dauka beste mundu bezer busak. Zakate beste mundu bezebez. Gutxi gora bera mantentzen gara, ez gustatuko letxadaken bezala, baina, gutxi gora bera mantentzen da. Gauza da, jendea behar dugula,
Eta rekurtsak ekarri behar ditut alan edo holan. Gauza da, tengo gauak, orduan. Segurazki, edo Logroñotik edo San Sebastianetik trenbide bat sartuko dut Tarragonaraino. Piskat jende momentu gehiago sortarazteko. Botale, osea... Claro. Tota zeibit. Badoa pizkanak, bedirudi pizkanaka gora doala baita ere. Tendaren erabilera. Erasoi ondo dago. Zupazen dut igual tenda aldaketa. Pizkate jendea murriztu duela eta beldurtu duela. Baina, bueno, ez dakit oso ondo. Asmatzen nabil gauzak, osea, ida putarik ez arrazoia. Gebaten duten aino komplikatu badira joko hauek. Eta hemen adiez bederatzea garrek, eta ez dakit ze puta arrazoi bat. Bai, imaginatzen dut, hau ez dut alako ere kartzen, baina... Jaraniko zitzen hasi nahiz. Hori, ez dut guztuko. Ez dakit nenen prozesatzen den petroleo krudoa, osea... Petrolea sortzeko. Ez dakit, behitu, hemen. Hemen petrolea prozesatu aldugu, sortzeko petroleo eta kombustiblea. Eta ero onarte kartzeko, ba imagina. Osea, barkatu, onarte adibidez ekartzeko eta gero hemendik ona. Osea, kriston distantzia, osea, tren potente bat behar da edo akabo. Dira mazazpimia behitu, urte hau, ostia, rotamia josi da, mierda. Urte hau hobeagoa izan da. Jende gehiago edo, torreda eta pizkat hobeago izan da. Ondira horpare bat bidain pizkat potenteagoak. Bueno, ondo. Mila beratzen garren urtera helduko gana. Hala. Ba, besterik gabe, bitu, beste saltu minutu esan, hau 7 minutu. Besterik gabe, esputu guztuko esan duzuela, guztuko esan bauzue, bak esan duzuen lagunok, zaindu. Eta, ea, usten dagoen hau. Zaindu, eta aurrengokan ikusiko gara, bele lagunok?